Zenbat da? Prezioak eta neurriak. Ongi etorri lagunok. Gaur, etxe eta altzarien prezioez eta neurriez arituko zara. Gaur, etxeko altzari batzuk erosi ditut. Lanpara bat eta kuadro bat. Lanpara merkea da eta 30 zentimetro ditu. Kuadroa garestia da, baina oso polita da. Zure etxeko altzariak, garestiak ala merkeak dira. Bideo honetan, Amaiak eta Ikerrek altzarien prezioez hitz egingo dute. Iker, galdera bat. Esan, Zure sofa garestia da? nire etxeko sofa? Bai. Garestia ez dakit ba? Nola ez dakizula? Garestia, merkea oso erlatiboa da. Zenbat ordaindu duzu? Zer? Hori ez da esaten, Amaia. Zerbaiten ezaugarriez galdetzeko modu bat da, bai ez eratako esaldiak galdera bihurtzea. Adibidez, zure sofa garestia da. Baiezko esaldia, zure sofa garestia da. Galdera bihurtuko dugu. Beste adibide bat. Ohea ez da erosoa ezezko esaldia, ohea ez da erosoa. Galdera bihurtuko da. Eta prezioa galdetzeko zenbat galdetzailea erabiliko dugu. Zenbat galdetzailea eta aditza. Izan, balio izan edo ordaindu. Adibidez, zenbat da? Zenbat balio du? Zenbat ordaindu duzu? Neurria galdetzeko horrela osatzen dugu galdera. Zenbat galdetzailea, neurria, aditza eta izena nork kasuan. Adibidez, zenbat metro ditu mahaiak? Neurria adierazteko egitura hau erabiliko dugu. Izena nork kasuan, zenbakia, neurria eta aditza. Adibidez, mahaiak 2 metro ditu. Lagundu esaldiak osatzen. Zein aditz erabiliko duzu prezioaz galdetzeko? Zenbat da? Zenbat balio du? Osatu esaldia. Armairu ak 2 metro ditu. Baloratu prezioa. Mahai horren prezioa oso altua da. Beraz, mahai hori garestia da. Ohe horren prezioa oso baxua da. Beraz, ohe hori merkea da. Neurria adierazteko egitura hau erabiliko dugu. Izena, zenbakia, neurria eta aditza. Zerbaiten ezaugarriez galdetzeko, baiezko eta ezezko esaldiak erabiliko ditugu. Prezioa galdetzeko, zenbat galdetzailea erabiliko dugu. Hona hemen 3 formula. Neurria galdetzeko ere, zenbat galdetzailea erabiliko dugu. Ondo ibili eta hurrengora arte.